Ostiraletik igandera lusatu dira Arakaldoko jaiak, hainbat ekintzez gozatzeko aukera egonda hiru egunetan herrian. Bueno, ba, ostiralean txupinazoa bai egon zela pizka flojutsu jendearen aldetik, guraldi onagatik izan diteke, eta gero ja iluntze partean hasi zen animatzen, eta gia esan da, pues, bueno, nahiko animatua egon zen, eta ba, bastante ondo pasatu genuen ostiralean iluntzean eta gauan. Gero larun batean, eguerdian aparra jarri genuen umeentzat eta animatu ziren nagusientzat. Eta bueno, ba, nahiko jende gerturatu zen Arakaldora. Eta batez ere jaietako indargunea edo puntu fuerteena izan zen larun batean arratsaldean eta gauean. Tortilla lehiaketarekin, herri kirola parte hartzaileak, gero baita ere, pues, bueno, nahiko arrakasta desente uki zuen bai rokodromoak eta tirolinak eta ekarri ziren elastikoak. Eta bueno, ba, egia esan da, giro oso giro polita zegoen arratsalde partea herriko plazan. Eta baita ere, beti bezala azpimarratzekoa da arratsalde horrek dakarren lana eta arakaldarren parte hartzea eta egiten duten lan guztia jaiak aurrera ateratzeko. Gero gauean kontzertuak egon ziren eta orokorrean, pues, bueno, jendea nahiko gustora parte hartu zuten musika taldeekin eta nahiko animatua, oso ondatera zen larun bateko gaua. Eta orain igandean, ba, bueno, amaitu dira falta ziren lehiaketak, bolo txapelketa, igel txapelketa eta herri baskaria daukagu orain, eta ja horrekin ba, jartzen da amaiera jaiei. Eta baita ere eskertu nahi dut aieraldea ekintzen faktoriari, pues, bueno, alde batetik txosnan egiten duzuen lan guztia Bolondresen bitartez, eta baita ere gaur egun prestatu duzuen baskari ekologikoa.